gure podcastean, gure laugarren saioan, gaurkoan gizonezko bat ekarri dugu, eta bizkaitarra, bera Bizkaiko arduradun politikoa da, Asier Vega, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Ondo. Bakizu podcasta hau izaten dela, pixkat ezagutzera emateko gure kidegoari, kongresuko logika honetan, batzuek igual ezagunagoa izan aranagatik edo ez, gutxienez ezagutzeko kidegoari persona bera, Asier Vega. Nola definitzen da zure burua? Ufa, galdera polita. Ez naiz oso trebea, nire burua definitzen uste dut gainera kontrakoa. Egiten duela da beti izkutatu edo ez naiz, nire burua saltzen ez naiz izan inoiz ona eta Euskaldunak bezala? Efectivamente, hori da, gure izateko modurik karakteristikoa edo, baina, esango nuke, eta, EH Bilduren inguruan ari garen ez hitz egiten, eta kongresu baten bueltan, kasu honetan militantea eta arduratsua, horregaitik onartu nuen ardura hau eta horregaitik jarraitzen dut hemen. 42 urte dituzu? 44. Lau. Eta hasi zinean EH Bildun hasieratik? Hasieran, 2011an. Bildu sortu zanean, are gehiago, Bildu sortzen parte hartu nuen bilera batzuetan. Nola dituzu oroitzapenak? Egia esan, ilusio handiarekin gogoratzen ditut momentu horiek. Ez genekien oso ondo, zer sortzen ari ginen, bai geneukan argi zein zen helburua, eta ze pausuz eman nahi genituen, momentu horretan nahiko bananduta zegoen ezker soberanista Euskal Herrian metatzen joan nahi genuen eta subjektu politiko bat eratu nahi genuen, baina ez genekien oso ondo nolaterako zen hori. Guk ez genuelako argi zer egin nahi genuen, baizik eta ere egoera soziopolitikoak ez zuelako gehiagi laguntzen ere ez, baina ilusio handiarekin gogoratzen ditut momentu horiek. Une hartan, esan duzu, koalizioa sortu zen, koalizio hutsa, ez gero gaur egun ezagutzen dugun EH Bildu, zu ere orduan alderdi bateko kidea zinean, nola hasi zinean, holako plaza batean, Bizkaia Maite, bezalako plaza handi baten ardura politiko eramanez. Lehenengo eta bizkaitarra izantez, hori ez daukan aukera gehiagorik, ezin duen Gipuzkoako ardura izan, ez Nafar. Eta orduan, dena izan zen, oso azkar joan zen dena, benetan. Ni, zuke dinozun moduan, Bildu sortu zanean, ni alternatibako kidea nintzen, berez ez neukan kargurik, ez neukan alternatiban, ez neukan inolako, koordinakunde nazionaleko kide nintzen, izango litzateke organo nagusiko kide, baina alternatiba sortu berria zen. Ni 2009, alternatiba 2008an sortu zen, 2009an hasi nintzen alternatiban, eta 2011an batzarkide nintzen. Eta hortik eta 4 urtetara Bizkaiko ardurun politiko EH Bildun. Beraz, oso denbora gutxian gauza asko pasatu ziren, eta esango neuke, batean txalupa txiki batean joatetik transatlantiko bat gidatzera pasatu nintzela, eta, bertigo handiarekin hasieran, eta ez dute inoiz izkutatu, horrela esan dudalako beti, baina era berean konbikzio osoarekin, niretzako EH Bilduren proiektu politikoa zelako egin behar zena, momentuak eskatzen zuena, baina ez soilik epe laburrean erantzuteko, baizik eta epertain luzera begira herri honek behar zuen proiektu eta sujetu politikoa zelako. Ezagutzen dizutenek, ezagutzen dizugunok, zer dut persona oso patxarosoa eta lasaia zerala, baina hasierako garaiaiek ez zian izan patxarosoak eta lasaia. Kanpotik ba naiz, lasaia, barrutik ez. Usteot, egia da, astapenak ez dira inoiz errazak, eta hemen ere ez ziren izan errazak, nahiko konbulsoak izan ziren. Koalizio huts bat izatetik, eta koalizioetan beti gertatzen da, ez? Hasikeran, elkar ezagutu behar dugu, mesfidantzak ere badaude, noski, ibilbide ezberdinak egin dituzten pertsonez osatutako talde berri bat ginen, eta ezagutu behar genduen elkar. Eta gero, etxe honek ezaukan, ez egon antolatuta, bagenukan proposito politikoa, helburu politikoa, baina antolatu barik zegoen.
Eta koalizio izatetik, lehenengo 4 urteak, gainera bakarrik jarduera instituzionalean bolkatuta zegoen koalizio bat izatetik, etxe hau antolatzeko ardura hartzeko eskaini zidatenean, eta baietz esan nuenean, pues, militantzia hutsagatik, hasieran, kostatu zen asko, eta bereziki Bizkaian, non errealitate soziopolitikoa guztiz kontrakoa geneukan, eta ez dugu ahaztu behar gainera 2015ko hauteskundeetan oso emaitza txarrak atera genituela. Eta Bizkaian besteak beste, herri oso simbolikoetako alkatetzak galdu genituen, eta esango dut besteak beste Lekeitio, adibidez. Eta beste batzuk ere egon ziren, ez? Horreri buelta eman behar zitzaion. Segurazki, eta ez dut hau zehaztasun, ez dakit horrela izan basan, baina logikoa izango litzateke ere horrela pentsatzea. Norbaitek ere igual zalantzan jarriko zuen EH Bilduren existentzia bera ikusita, bai olatu hartu genuela 2011, baina gero olatuak lurra jo zuela 2015. Epeak relatiboak dira, denbora ikusten datzera eta relativizatzen dira, naiz eta politikango denean dena da etengabe importantea, eta epeak ere difuminatzen dira asko. Baina hasiera horiek, gogorrak izan zirenak, baita ere personalki, besteren batek segurazki bidean, baldintza horiekin igual utziko luke, haulako ardura gaindituta alegian, porque osasuran ere eragin zuzen aukizun, zuregan ere bai, ontzian baja bat hartuta, asko izan daiteke kultura politiko ezberdinetik etorritako personak fusionatzean, horrelako exigentzia maila, etengabeko eta sorkuntza hasierak beti dira zailagoak, exigentzia mailak, perspektibak, baina jarritu zen. Bai, nik ez nuen, egia da ez nuela ondo pasatu momentu batean. 2015 ardura hartu nuenean, lehenengo hilabeteak oso gogorrak egin zitzaizkidan, asko exigitu niolako nire buruari, ere bai. Motxila handia jarri nuen nire bizkar gainean, eta behar bada Bilduk, edo EH Bilduk, momentu horrela arte lehenengo 4 urtetan sortu zuena, baino gehiago bota nuen nire bizkar gainean. Bapatean nire burua ikusi nuen herrialde bateko arduradun politikoa izaten, eta herrialde horren historia guztia nire bizkarraren gainean bota nahi izan nuen, edo nahi gabe nire bizkarraren gainean jarri nuen. Eta emozionalki kudeatzen kostatu zitzaidan, eta horrek, zuk egondo esan duzun bezala, eragin esan zuen nire osasunean, herpes zoster bat atera zitzaidan, eta horrek esaten zuen, mediku guztiek esaten ziaten estresagatik da, edo gaizki kudeatutako emozio batzuengatik, eta nik oso ondo identifikatu nuen horregatik zen, baina landa guztiz bere bajartu nuen, eta 4 hilabeteetan ja gogoratzen dut Gasteizen tokatu zen bai politiko batera joan nintzela, berriro ere eseria esan gabe, ja bertan nengoen, eta berriro ere prest. Momentu batzuetan bizitzan ere, hori gertatzen da, baina nik ez nuen konzebitzen inongo momentuan nire ardura ustea. Naiz eta osasunean kalte larriak edo, niretzako larriak izan ziren momentu horretan, 35 urterekin herpes zoster bat izatea ez da ohikoa. Baina nik aurrera egin nahi nuen, uste nuelako proiektu honek merezi zuela, eta herri honek merezi zuelako, eta aurrera egin nuen. Bi semeren aita zera? Bai. Horiek ere transito guzti honetan jaio dira. Nola eramaten da hori? Momentu ezberdinetan nik uste dut hobeto, eta beste batzuetan esain ondo. Amets jaio zen 2011an. Nik beti izaten diote Bilduren semea dela. Ze ni batzi nintzen batzar nagusietan 2011ko uztailean, usteot. Ze maiatzean Arenaleko gaua izan zen, 2011ko maiatzean, gero hauteskundeak egon ziren, eta batzar nagusietara sartu nintzen, iaia jakin gabe, batzar nagusietan zer egiten zen. Eta Amets jaio zen irailean. Eta, Amets joan da nirekin, gurekin, Dianarekin, nire bikotarekin, manifestazio guztietara, batzar guztietara, kontzentra guztietara, eta hor txintxo gurekin leku guztietan egon da. Bera, atzo batzar nagusietan, Bizkaiko batzar nagusietan bizita bat egin zuten, eskola desberdinetatik joan ziren, eta nire semeari tokatu zitzaion Mungiko eskolako ordezkari bezala, beste lagun batzuekin ere, han egotea, ez. Eta segurazki,
pues bueno, momentu batzutan ez duela hain ondo pasatu. Ze denbora asko egon gara etxetik kanpo, eta gaude, oraindik ere. Orain ja 13 urte ditu eta beste modu batera kudeatzen ditu gauzak, baina egon dira momentuak, bueno, berak verbalizatu dituela gainera, eta esan duela denbora gehiago pasatzen dugula telebistan bere amak eta biok etxean baino. Eta oso horiek, suposatzen dut, ez direla errezak, ume batentzako, baina segurazki, eta orain ja horrela botatzen du, esaten du, segurazki etorkizunen ere arrotasunez esango duela proiektu honen parte izan direla bere gurasoak eta herri honen askapen prozesu batean, modu batera lo bestean protagonismo izan dugula. Entzulek ez baldin badakite, komentatu duzu, zure bikotean, Diana Urrea da, bere garaian ere parlamentaria izan dakoa, orain ere parlamentaria da, nazioarteko taldeko kidea da, alegia ez dakazutela, kontziliaziorako ez dara erresa izaten, proiektu honetan biak buru larri egonik, hori nola eramaten da? Alde moduan. Egia esan ni horretan nahiko tajantean izela, eta askotan etxean hitz egiten. Oso zaila da, gainera nahiko frikiak gara, eta igual hauteskunde batzuk dezen, azkenengo estatu batutako hauteskundeak jartzen dugu, telebista eta egoten gara, ordu txikitara arte, telebista ikusten, komentatzen, eta zaila da, deskonektatzea. Beti esaten dugu, pertsonala politikoa dela eta politikoa pertsonala dela, gure etxean, nite kuento. Baina landa guztiz bere, batzutan hona da ere, esatea, orain ez nahiz euskaiko orduan politikoa, zierrea naiz, zure bikotea, zu ere zara parlamentaria, Diana zara, eta denborarekin ikasten asko. Hasi geran oso zaila zen, gero denborarekin. Lehen ez dio galdetu Soniari aurrengo podcastean, biok kontzientzia bat badakazuten, Kolonbiarekin harreman zuzena daukazutela zuen familiatan, hori nola eramaten da? Nolakoa da? Beira, gehiago zongo dizut. Soniaren gurasoak Extremadurakoak dira. Nire aita ere bai. Soniaren bikotea kolonbiarra da, nire bikotea ere bai, eta gainera Soniaren gurasoak bizi dira, edo, jatorriz dira, nire aitaren, nire aita jaio zen herriaren ondoko herriko batekoak, edo, ez dut oso ondo ezagutzen Plazentzia eta bere inguruak, baina gertukoak, ez? Eta behin oran hitz egiten, oso ezberdinak gara. Kolonbiarrak, danatarikoa gongo da, Kolonbian, evidentemente, Euskal Herrian danatarikoa dauen moduan, baina, hori ere ikasi, berda? Modu desberdinan eramaten ditugu gauzak, bizitzen ditugu, bizipen oso desberdinak izan ditugulako, baina egia da Diana oso umetan etorri zela Euskal Herrian, 11 urterekin, eta denbora gehiago eman ditula Euskal Herrian Kolonbian baino. Polita da. Eta zure haurtzaran zer dagazu rekuerdoak, adibidez, eta nork, zure etxetik nork, daukazu oroitzapena edo egin duzuna militantzia politikora edo kasu honetan proiektu politiko honetara lotzera? Aitak, argi eta garbi dinot. Oraintza aipatu dut, aita Extremaduran jaio zan, Plasentzian, txikitan, 7-8 urterekin Euskal Herrira etorri zan, bere gurasoekin eta bere anaiarekin, Santutxura, jatorriz berez, Espainiatik etorritako jende asko, joaten zen Santutxura, langile asko zegoen auzo batera, han bizi izan ziren pisu batean beste familiar batzuekin, partekatzen pisua eta gero ja joan ziren Zamudiora lehenengo eta Deriora gero. Trenaren ibilbideak usten zituen enpresak, ez dakit trena zegoen enpresa baino lehen edo alderantziz, baina inguru horretara gerturatzen ziren, bai Extremaduratik, Gazteia Leondik, edo Galiziatik, edo Andaluziatik etorritako jende asko. Eta nire aita bat dinotzut, 7-8 urterekin Euskal Herria etorri zan, eta ja Zamudio, ez dakit Santutxun edo Zamudion bizi zenean, momentu horretan, langileriaren borroka oso, modu sutsuan bizitzen zan, eta urte oso konbulsoak ziren, diktadura bat, eta bera, diskurtso batzuetatik edaten hasi zan, eta herri batasunako militantea egin zan. Eta, nik beti etxean asko hitz egin du politikaz, nire amaren familia guztian Mungiakoa
da eta zan, eta oso jeltzaleak, Eusko Alderdi Jeltzaleko batzuk militanteak, beste batzuk ez hainbeste, baina gero denborarekin enteratu nintzen, ze Aititek zuen esan, baina gudaria izan zela, eta preso Gonzala Santoñan urte eta erdi, eta gero 9 urtez lan forzatuak edo egiten estatu osotik zehar, nahiz eta isilian izan duen urte askotan, eta beraz, bueno, herri honen aldeko borroka eta politika oso barruan egon da, ez, familia bietan. Zer, nire aitaren familia, bueno, beste ideia batzuekin, sozialistak, errepublikanoak, ateoak, eta hemen jeltzaleak, federunak, eta hor eman zen kriston saltza, ez, baina aitaren bidez, nik beti izan dut aitaren iturritatik edan nuela, eta nire aita zen bezala, baina eskertiarra eta independentista naizela, beti danik. Eta baina zu ezi, mungian ez izan? Bai, ni mungitarra naz, mungiako ikastolan, Larramendi ikastolan ikasi nuen, kuadrilla guztia mungiako daukat, gero egia da, eskualdeko beste herri batzutan ere bizi nazela, Jataben besteak beste, baina orain be, umeak, seme alabak izan ditugunetik, mungira bueltatu gara eta bertan gode. Bueno, nik askotan oroitzen zaitut mailan, egoten gara, eta itzeten dugu. Beti herrialde bana pasatzen da, bakoitzak berezpek, eta hasieratik nolabait beti, guruk Bizkaian, daukagun egoera, bale, hori izan da epealdi honetan kontronika bat, gaur egun, ja, utzi dozu horrela itzeita ere. Zergatik? Egia da, behira. Egia da. Ez dut horrela, ez dut inoiz horan erreparatuzuk aipatu duzun moduan. Pues egoera aldatu da asko. Asko, eta gainera gozatu dut arrotasunez, eta posik. 2015an egoera, parkatu ardura hartu nuenean, egoera esen erreza. Bizkaia berez izan da, ez? Botere instituzionalean erreparatzen badiogu, edo instituzionari erreparatzen badiogu, jeltzalea, EAJak gobernatzen zuen instituzio nagusietan, oraindik ere botere garrantzitsua dauka, baina gu geunden nahiko, ez dakit, txokoratuta, nola bait esateko. Eta gainera EH Bilduren proiektua bai bazegoen, fresko geneukan, bagenekien zertara gindoa zen, baina oraindik ere EH Bildu antolatu barik, edo guztiz antolatu barik zegoen, eta herrietako egoera esen, batere xamurra. 2015ko hauteskundetik gento zen, eta hor, zegoen lan asko egiteko. Eta hasieran, hori ez, horrela hasten nintzen beti, eta gero itxineka bani joan, ez? Esaten, hau egingo dugu, hau lortu dugu, hau egiten ari gara, edo honako proposamen hau egiten dugu, ez? Eta hasierak errezak ez baziran izan, eta guk beti esaten dugu, Bizkaiko Zuendaritzoko kideak izan garenok, beti esaten dugu lehenengo 4-5 urteak lokatzetan pasatu ditugula, nolabait mendia garbitzen, edartxarra kentzen, orain, eta azkenengo nik esango nuke 4 urteetatik ona gehiago nabaritu da, orain usta jasotzen dati gara da. Lan asko egin dugu, ikusgarria ez den izan lan asko egin dugu, erreza ez den izan lan asko egin dugu, eta orain, bai esan dezakegu, EH Bildu Bizkaian ondo jokatuta dagoela, gauzak hobetzeko margen handia daukagula, baina gauza asko lortu ditugula, eta, orain beste perspektiba batetik hitz egiten dut, eta gainera igual esperientziak ere horrela hitz egitera ematen hauelako. Bizkaia adibidez, da Euskal Herrialdeetatik biztanlego gehiena dakana, alegia gure proiektu politikoa Bizkaitik pasatzen da, eta azkeneko hauteskundeetan begietara begiratzen dugu lehen indar politikoari. Zer da hori, gaur egun, Bizkaian, Bizkaitar batentzat eta EH Bilduko kide batentzat? Lehen arrotasuna aipatu dut eta orain ere arrotasuna aipatuko dut. Egia esan, azkenengo udal eta foru hauteskundeek, hauteskunde horiek bakarrik ez, gainontzeko hauteskundeek ere bai, oso leku honean utzi gaitu, oinarri sendoak finkatu ditugu, urteetan lantzen egon garen oinarri sendo horiek finkatu ditugu, eta nik esango nuke egonkortu ditugula, hauteskunde goraka egin dugulako, eta bereziki, Bizkaia oso anitza da, Bizkaia
biztanle asko ditu, bereziki hirigunean zentratzen dira, Hego Euskal Herriko biztanleriaren eren bat hor bizi delako, baina ere guretzako, ez dut esango zulo beltza zenik, baina ia, zailtasunak genituen, eremu horretan nolabait egonkortzeko eta jauzi kualitatiboak emoteko, eta azkeneko hauteskundeetan zerbait ikusi badugu izan da, kapazak izan garela Bizkaiko ekialdeko eta hirigunearen kanpoan lortu genituen emaitzak hobetzeko, mantentzeko eta hobetzeko, eta ere gehiago hirigunean jauzi kualitatibo bat emateko, eta nolabait horre ere oso ondo kokatzeko. Horrek eramaten gaitu, eta zuk ondo esan duzun bezala, gure proiektua Bizkaitik pasatu behar denez, eta bereziki Bizkaiko hirigunetik pasatu behar denez, horrek emaitza hon horiek eraman gaitu, begietara begiratzeko, orain arte jaunda jabe izan den EAJ-ari. Eta, horrez gain hirigunea zitzen oso sinonimoa, Bizkaiak zerbait bolen badakada, hiri asko osatuta dagoena dela, esan ez anitza da, denetari daka, baina konfirmatu zuen ere bai, Bilduren proiektu politikoaren urbeetan daukan penetrazio maila geroz eta handiagoa dela. Horrek ze etorkizun erakusten dio Bilduren proiektuari Bizkaian? Etorkizun ona, uste dudalako baldintza objektiboak ematen direla, emetik eta urrengo hauteskunde, udal eta foru hauteskundeetan arte muga bat jartzearren. Baina 2027an egongo diren hauteskunde horietan benetako jauzi kualitatibo bat emateko hirigunean, eta emaitza oso onak atera ditugun moduan. Berez hirigune ere oso anitza da, Bizkaia oso anitza da, baina hirigune ere oso anitza da. Hirigunean ezkerraldea sartzen da, Bilbo sartzen da, Basauri, Leioa, Getxo, Erandio, eta horietan alkatetzarik ez badaukagu ere, hazkunde gehien horre eman dugu. Bereziki, apaituko dituzke ezkerraldean Sestao edo Santurtzi, Getxon ere bai, Leioan Erandion, Basaurin ere zinezkoa zirudiena ere hor ere jauzi bat eman dugu, eta ez dugu ahaztu behar hiriguneak hirigunetik gertu dauzen edo inguratzen dituzten herri importante batzuetan, Galdakao, Arrigorriaga, Saratamon, Alonsotegin, alkatetza daukagula eta nolabait joan garela, Bizkaiko periferiatik hirigunerantza gero eta gehiago gerturatzen eta gero eta indar gehiagorekin. Horren exito edo asmakizunetako bat, uste duzu izan daitekela, Bildu ote dan gai, bere estrategiaren baitan ulertzeko tokian tokiko idiosinkrazia, bereizitasunak, eta horietan lan egitea, eremuka, bereizgarrien arabera, eta hala eta guztiz horrek ez difuminatzea proiektu edo egitasmo politiko nazional bat eta bakarra daukagula. Hori da, ez dakit sekretua ez delako, baina nik uste dut horra asmatzen ari garela eta horrela jarraitu ezkero, eta horrela jarraituko dugu, asmatuko dugula, berriro ere. Esan dut Bizkaia oso anitza dela, Euskal Herria oso anitza da, eta mai politiko nazionaletan edo Euskal Herriko mai politikoan esertzen garenean hor ikusten dugu, gainontzeko herrialdeko arduradunekin oso harreman ona daukagu eta proiektu amankomun bat partekatzen dugu, baina gero berezitasun handiak daude. Araba edo Bizkaia kudeatzea oso ezberdina da, edo Nafarroa edo Gipuzkoa. Eta horra asmatzen ari gara. Eta emaitzak ikustea besterik ez dago. Estrategia desberdinak izango bagenitu, eta momentu desberdinetan, eta segun eta helburu markatzen ditugun, estrategiak aldatuko bagendu, alkatetza batzuk alduko genituzke, demagun Bizkaian kostaldeko alkatetzak, edo eremu ekialdeko herrietako, Leartibai, Durangaldea, edo beste eskualde batzuetako alkatetzak alduko genituzke, hirigunaren mesede. Baina ez dugu hori egin. Alkatetza horiek mantentzen ditugu, eskualde horietan hegemonikoak gara edo izatetik gertu gaude, eta era berean hirigunean gero eta hobeto gaude eta aurrera pausu sendoagoak ematen ditugu. Beraz, gure proiektu autozentratua da, bai, Euskal Herrian, baina berez, badauzka berezitasun desberdinak eta hor, uste dut, aniztasun hori nola kudeatzeko orduan eta koordinatzeko orduan asmatzen ari gara. Hauteskunde gauean, ikusi genituenan emaitzak azkeneko udal eta foru hauteskundeetan sekulakok izan zirela eta kualitatiboki hauteskunde nagusina Bizkaian izan zenean, hori ikusten zer sentitu zen? Jo, benetan, postasuna itzela, lehenengo eta behin. Uste dut, zuk ere oso ondo dakizu, hauteskundeak dira
gau bat, ez? Gau batean emaitzak ateratzen dira, baina atzetik dagoen lana itzela da. Eta ez bakarrik azkenengo, hauteskunde kanpainan ematen dira, nik esango nuke azkenengo urte osoan kriston lana egiten dugula, esfortzu asko, hor badago, incertidumbre asko ere bai, eta azkenean hori gauzatu egiten da, gau elektoral batean, eta itzelezko postasunean. Perspektibaz aztertuta gau horretan sentitzen dituzun, edo dituzun bizipen edo sentimendu guztiak, ikusten duzu, egia da, asmatzen joan garela. Behar bada gau horretan sentitzen duzu hain modu asertiboan, ez? Baina gehiegi konturatu gabe, kriston dinamika edo zurrunbiloan gaudelako sartuta, asmatzen goaz gitxindaka. Eta gero dator, hurrengo eguneko analizia. Eta analizi horretan, benetan gauan ja hasten den analizi horretan, ikusten duzu 2011an sortu genuen edo sortzen lagundu genuen proiektu horren esentzia mantentzen dugula, baina izugarrizko gaitasunarekin errealitatera, lehenengo eta behin analizi honak egiteko, errealitatera egokitzeko, eta norabidea galdu barik pausuak emateko gaitasun hori, gauzatu egiten dela. Konbentzimenduan ikustu dut horre daukala kriston gora egiten duela eta seguridade hori ere ematen dizula. Bidean, ez da erresa izan, 10 urte ez dira erresak, eta denok ditugun bezala baitugu, ahuldadeko une batzuk, zerk egin zizun momentu batzutan etxipenean ez erortzea? Ilusioa. Eta proiektu honetan sinisten dudala goitik bera, eta nire barruan daukadala, oso barneratuta daukadala, herri honentzako proiektu politikorik onena Euskal Herria Bildurena dela. Eta norbaitek esan dezake, noski, hemen zaude, baina eske bestela ez nintzateke egongo. Eta hori oso argi daukat. Eta ezagutzen dautenek badakite naizela konbikzio indartsu duen pertsona bat, naizela, eta oso sinisten dudan horretan dena ematen dudala, eta proiektu honetan sinisten dut goitik bera eta dena emateko prest egon nintzen, eta prest nago. Horren beste, zu berez, ofizioz, esan dezagun da, teknikoa urarekin erlazionatu. Bai, ingurugiro teknikaria naiz eta uraren kudeaketan espezializatu nintzen, eta horretan honaz, 8 urtez lan. 8 urtez, baino, transito honetan konbentzimentuz baita ere utzi dezu lana. Bai, iritsi zen momentu bat, non, eszedentzia neukan, baina, ez dakit, erabaki nuen hori utzi nahi nuela, eta ez politika gintzan aritzeko nire bizitza osoan, ez dalako hori ideia, baizik, eta bizitzak momentu honetan norabide batean eramaten ninduelako, eta horretan egon nahi nuelako, buru belarri, ardura batekin ala ez, baina, Zena hori ere denek ez dutela egiten. Zona konfort edo seguridadeko eremuak ere kentzea proiektu baten aldea egiteagatik. Bai, baina badinotzut. Nik sinisten dudan horrengandik edo horren alde egiten dut beti, eguneko egunean, eta hori egin duen. 2011tik esan dezagun pasadiala ja 13 urte. Bai. Altzera behiratutako ze balantze egiten duzu guzti honekin? Positiboa, oso positiboa. Maila pertsonalean eta maila politikoan eta arduradun bezala ere bai. Maila pertsonalean, eta ez arduradun politiko bezala, baizik eta Asier Bega bezala, niri EH Bilduk proposito bat eman dit. Eta nik hori oso argi daukat, proposito bat eman dit, bizitzan egoteko modu bat, bizitza ulertzeko modu bat, herria ulertzeko modu bat, eta herri honen alde egiteko modu bat. Ardura hau izan da edo ez. Hemen egonda, ala ez, eta nik behintzat hori ja nire motxilan sartuta daukat, eta hori izango dut nire bizitza osoan. Eta beraz, hori nik uste dute posteko moduko zerbait dela, nik behintzat horrela ikusten dut. Bagaje bat ere eman dit, segurazki beste esparru batean ez nukena izango edo hartuko. Eta beraz asko diot eskertzeko nik EH Bilduri. Eta gero politikoki, lehen errepasatu dugu, zeintzuk ziren hastapenak nola izan ziren, eta ze egoeretan gauden 2015an, eta ze egoeretan gauden 2011an, eta ze egoeretan gauden Bizkaian politikoki orain. Beraz, zailtasunak zailtasun, akatsak akatz, eta
Eta, bueno, pues, hau ez dela, konstiente naiz, ez dela izango beti goranzko joera bat, baina nik esango nuke oso balantze positiboa egiteko moduan gaudela. Eta orain, adibidez, ze esango zenioke? Bueno, militantzean hasteko egon daitekeen gazte bati edo ze gonbidapen egingo zenioke, gazte bati, Bizkaiko gazte bati, gaur egun, 2024 urtean, Euskal Herriari buruz, Bilduri buruz, politikagintzari buruz, militantziari buruz. Nik esango nioke, bueno, nire bibentzia nola izan den, eta bereziki, bueno, baldintzak daudela, Bizkaian, bueno, politikagintzatik, eskerri independentismotik eta Bizkaian bereziki baldintzak daudela eta aurrera pausu bat emoteko eta gizartea, bueno, pues egun ezagutzen dugun bezala eraldatzeko. Ez konformatzeko, ez direlako garai oso onak, gazte batentzako, bueno, inorentzako, esango nuke, baina gaztearen hori, zapatetan jarrita, segurazki, ni batzutan ere pentsatzen dut, nire semeak 13 urte ditu, alabak 6, 5, 10, 15 urte badu, ze etorkizun izango duten, ez? Eta guraso guztiek pentsatzen dugula hori. Baina nik, begira, igual politikagintzan hasten den gazte bati ez, baina nik nire semeari bai esango nioke, ez konformatzeko, ez gelditzeko, ez geisteko, besorik ez geisteko, eta borrokatzeko, borrokak merezi duela, guk borrokatu dugula, gure aurrekoek borrokatu zutela, eta egoera honetan baldin bagaude, bereziki Euskal Herrian, borrokaz delako eten da, eta horrela jarraitzeko. Bueno, kongresuaren 3. lema, kasu honetan ere izena, bizkaitarra. Bai, oso polita. Eta kongresu honetan, bueno, ja 3. kongresu izango da Bildurena, ja eratu genuenetik sujeto politiko bezala, ziklo berri bat irekitzen da, nola kokatzen da ziklo berri hortan Asier Vega? Nik ez dut nire burua berriz aurkeztuko kongresu honetan Bizkaiko arduradun politiko izateko. Ondo hausnartutako erabaki bat delako, lehenengo eta behin, nik hartutako erabaki bat delako, eta lasaitasun guztiarekin esaten dudalako, bueno, pues Bizkaia nik hartu nuena baino egoera hobeago batean usten dudala. Ez da erreza izan erabaki hau hartzea, baina pertsonalean, urte asko izan direlako proiektu honi lotuta eta ardura pues, bueno, pues, potente batekin, baina uste dut momentu ona dela bueno, etapa hau izteko. Urte asko eman ditu dela Bizkaiari lotuta, 2011-tik, naiz eta 2015-tik Bizkaiko arduradun politiko izan, 2011-tik 2015-era, bueno, hor koalizioan sortu genuen zuzendaritza, bueno, proto-zuzendaritza horretan ere parte hartu nuelako, eta lasaitasun guztiarekin, eta arrotasun guztiarekin, eta ere posik, uste dut, momentu gokila iritsi zaidala etapa hau sarratzeko. Momentu honetan Euskal Herria Bildu Bizkaian, bai politikoki, bai organizatiboki eta bai elektoralki uste dut ondo kokatuta dagoela. Oso harronago izan dudan ekipoarekin, Bizkaiko zuzendaritzatik pasatu diren pertsona guztiekin oso uste dut harrema ona egin dudan, nik behintzat horrela sentitzen dut, oso lan ona egin dugu, komunitate bat sortu dugu, Bizkaian gauzak egiteko modu bat martxan jarri dugu, dinamika hori oso bizirik dago, eta beraz, bueno, ez dakit, legatua esatea, gehiegi izatea da, baina, bueno, bai, esango nuke, bueno, molde horiek, nolabait, atzetik datornari usteko moduan nagoela, eta lasaitasun eta postasun eta arrotasun guztiarekin egiten duela. Bueno, ardura postu hori igual ez, baina Bilduren jiran egongo zea, ziur. Militatzen, seguro, inoiz ez da izten, ez? Ardura militante hori, eta ardura militantearekin esan nion baietz, Bizkaiko arduradun politiko izateari, ardura militantearekin erabaki dut, ez dudala nire burua aurkeztu nahi Bizkaiko arduradun politiko bezala kongresunetan, eta ardura militantearekin jarraituko dut, proiektu honen alde eta herri honen alde. Eta, bueno, bukatzeko, gure gonbidatu guzti egiten dugu aldergitzu bat ditugu lapegatinak kotxetan jartzeko, Euskal Herriaren armarria, azkenean gure herria rebindikatzeko, eta nazioa egiten jarraitzeko, baita ere simbolo guztiekin. Eta, bueno, denek galdetzen diogu gauza bat, da, Tore Pegatin hau, nori emango zenioke, nori jarrarazteko? Semeari emango nioke. Bai,
uste dut, ez dakit, orain izan dut nolabait ardura guztien dudala eta erreleboa ere emango dio dela beste pertsona bati, eta beraz ardura hori bere eskuetan utziko dudala, eta nik uste dut ere Euskal Herriaren alde lan egiteak proiektu politiko honen alde lan egitea ere erreleboa ere eman behar dela ez ardura mailetan, baizik eta ez nolabait sentimendu aldetik nahia edo borroka egiteko hori ez, ideia horrekin, eta nik nire semeari emango nioke, edo nire semea alabei emango nieke, semeari aipatzen dut, nagusiago delako, berak ere gizarte honen alde borrokan jarraitzeko eta Euskal Herrian alde borrokan jarraitzeko, etorkizun hobeago bat merezi dutelako, eta Euskal Herria hobeago bat eraiki behar dugulako. Zier Vega, mi esker guztiagatik. Zuei.